Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Kultur arloa edo kulturgintzaren ahozko aldizkaria. Ahotik belarrirakoa, asterokoa. Irratialdi berri honetan Euskal Herria irratian kultur arloa. Kultura definitzeko lanik ez dugu hartuko, giza aberaren ezaugarri dela esatea aski izan liteke, beste piztia eta aberengandik bereizten gaituena edo. Nun hasita nun bukatzen den ere oso zehazki, ez baldin badakigu ere kulturaren esparruan gutxi gora bera zer dagoen, hori hartuta esaten saiatu nahi dugu, astez aste. Aurreko urtetan bezala, aurtengo honetan ere kultur arloak eusko ikaskuntzaren laguntza, babesa eta aupada jasoko du. Kulturgintzarekin konprometiturik, kulturgintzan arituz, Euskal Herriko instituziorik urtetsuena, veteranoena da eusko ikaskuntza. Eta hemendik eskertu nahi diogu, eskertu behar diogu, geuregan duen konfidantza eusko ikaskuntzari. Kultur arloa beraz eta gaur, Pello Lizarralde, iragaitzaz, ilunbistan. Uda aurretik argitara emaniko liburua da. Lizarralderen proposamena ausarta da. Ausardia behar baita beti bide ibilietatik kanpo ibiltzeko, desberdina, bestelakoa, begiratzeko modu partikular bat, irakurleari ere bestela begiratzeko gonbidapena egiten diona. Iragaitzaz ilunbistan hau baino aurreko lana, lehenagokoa Larrepetit izenburukoa izan zen. Euskadiko literatura saria lortu zuen, orain dela 5 urte Larrepetitarekin. Eta liburu horri erreferentzia eginez hasi zaigu Pello Lizarralde. Nire azkeneko liburuarekin ustekabe handi samarra hartu nuen. Arrakasta handia izan zuela esan liteke sari begiratzen badigu. Nik sekula ez dune libururik inon aurkeztu eta haiek aurkeztu gabe emantzizkiaten. Eta Gedika saria eta Euskadi saria eta eman da gero nik esan ezake poza handiak hartu nituela, baina bakarrik neurri batean bestel aldi berean esan ezake nire leku naturaletik atera ninduela. Eta orduan neurri batean pozgarria izan zen, baina atzera begiratuta gozoare etzen izan ere ni hasi nintzen nire ustez literaturaz kanpo dauden beste gauza txorakeri askotan pentsatzen eta horrek aztoratu egin ninduen eta horrek oso leku zailan jarri ninduen gero urrengo liburuari ekiteko orduan. Konturatu nintzen zaldiko maldiko hori bukatuta erdi zorabiatua nengoela eta behar bezala ekingo banion urrengoari behar nuela sosegu gehiago eta pazientziaz hartu dena eta horregatik liburu hau orain idatzi dudan hau idazten hasi aurretik denbora puska bat hartu nuen gauza behar bezala pentsatzeko. Izan ere, ikaragarri kostatu zitzaidan erabakitza ez zer idatzen dezaken, baizik zer idatzi behar nuen. Eta horretarako bazintziz eta bezalakorik ez dago eta lasai egotea. Horrelakoetan badakizu zeozer etorriko dela, nonbaitetik eroa bezala ibili gabe etorriko dela zeozer. Eta lasai etorri zen, eta horri izan zen urrengo ustekabea. Usteut ikasi nuela zain egoten, eta lasai egoten, eta lago batean egunkari batean irakurri nuen gertakari orrialdean irakurri nuen gertakari xume batek zirrara ikaragarria egin zidan eta irakurri orduko uste izan nuen antz bazela zeozer. Baina horrelako bihozkadak eta arriskutsak izaten dira askotan da erabaki nuen zain egotea, hala segun nintzen gertakari ura zela eta nik uste ia urte bete handik azkenean zeozer aterako zen edo ez erabaki arte, konturatu nintzen handik anasitako ura
gertakariarrek ekarri zidan hazi egintzela eta liburu bat bazegoelan, eta komentziturik geratu nintzenean, ekin nion hau idazteri. Han agertzen zen, horrek eragin zidan irudi azkenen obsesibo bat, nire liburu guztiak oinarri beti irudioa izaten dute, eta irudi horretatik abiatzen dira nire liburu guztiak. Orain honetan, irudia zen kamioizale bat atseden leku edo atseden gune horietako batean kamioipean, bere kamioiak harrapatuta, 3 egun eman omen zituen ahiketan norbait konturatu eta esan zuen arte edo komunikatu zuen arte. Orduan, irudi horrek bultzatu zuen eta abiatu zuen iragaitzaz. Iragaitzaz nik uste batez ere dela Lagun Urkoaren heriotzak eragiten digunaren aditik egindako liburu bat. Nik uste heriotzak batez ere hurbilekoen heriotzak askotan astoratzen gaituela, ez bakarrik haiek utzi diguten utsuneagatik edo baizik, nik uste Lagun Urkoaren heriotzak batez ere gurea ekartzen digula begien aurrera, eta horrek beldurtzen gaituela, izutzen gaituela, eta eragiten dizkigula erantzunik gabeko galdera asko eta asko. Eta askotan gertatuta ere, behin eta berriz etorriko dira antzeko galderak. Eta hori da iragaitza horretan dagoena. Hau da, zer da zure bizitza Urkoaren heriotza iristen zaizunean. Eta handik aurrera, zer da zure bizitza eta nola ikasi zure heriotza aldi berean, zure heriotzara hurbiltzen. Horixe litzateke iragaitzaz ilunbiztaren muina. Pello Lizarralderekin hizketan ari gara hemen, Euskal Herria Irratian, kultur arloan. Iragaitzaz ilunbistan eta haren liburua, haren narrazioa. Heriotza edo haren aztarna, hoi sakonean edo atzean dagoen gaia, baina horrekin batera edo behar bada, hori baino gehiago ere estilo bat, estilizazio bat, estetika bate agian. Pello Lizarralde. Nik ez dut esango zer den. Nik esango dizut, batetik, nire liburuetan ez dagoela gairik. Esango nuke kezka daudela. Gairik ez dago, ez desirik, ez horrelakorik. Eta gainera, uste dut historia interesgarrietatik oso urrun dagoela. Ustezko historia interesgarriak eta menturaz eta mugimenduz eta gertakariz beterik ez dago nire liburuetan. Oso urrun eta novela psikologikotik eta fantastikotik eta barretik. Uste dut, nerean, nik uste ezin dugula idatzi orain dela 40 urte, 50 edo 100 urte bezala. Ezin dugu horrela idatzi. Zinema eta bestelako disiplinak ere aski zabaldua daude, garrantzi ikaragarria dute, eta haietatik ere ikasi dugu, eta bakarrizketa ere aspaldi asmatua da, eta asko eta orduan ezin dugu idatzi 19. mendean idazten zen bezala, eta nire interesatzen zaidana bintzat askoz ere geroago sortu da, eta nik haien gandik ikasi dut, haiek irakurriz ikasi dut, eta beste zeozer bilatzen dut. Orduan, ambizio, nik ez daukate olako asmo handirik forma aldetik, baina forma 19. mendeko novela horrek ez nau konbentzitzen, orduan beste zeozer bilatzen dut, baina ez da oso konstientea. Nik ez daukat almen handirik nire egiten dudan analizatzeko. Azkenean elkarrizketak egiteak askotan bultzatzen hau azalpen bat bilatzera, baina ni askotan ez naiz konstiente zer egin dudan eta zer egin nahi dudan. Aditut asmo handiak edo txikiak, baina garbi samarrak, oso lerro gutxikan adieraz ditezkenak, eta handik aurrerakoak intuizioak bultzatuta eta eskarmentuak bultzatuta, irakurle eskarmentuak bultzatuta egiten dut. Nik gehiago dakit zer ez dudan egin nahi,
egin nahi dudan hori baino. Askoz ere garbiago ikusten dut zer ez dudan egin nahi. Eta orduan formaldetik askok zuk bezalaxe esan didate, ambizio formal bat badagoela eta hori berri barra dela, ez dakit, nik ez dezaket ezer esan. Baina badakit, askotan soka tenka inda uzten dudala. Hori badakit, kasu honetan ez zait iruditzen eriotza oso txantxetan arditeke hori, baina nik egin nahi nuen horretan ez zegoen txantxarik, eta hortarako soka tenkatu egin behar da, eta hartzen duenak bide ez dakit, eroso ibiliko da bide horretan, baina hartzen ez duenak bere utziko du, ez du oso bide luzea egingo nik ematen diodan horretatik. Eroso sentitu behar duzu azken batean, edo behintzat murgildu egin behar zara, eta azalean ibiltzea literaturan ez du bat ere zentzurik, gero plazer estetikorik eta horrelakorik, nik uste horrego zarrak direla horiek. Eta hau hartzen duenak berehala ikusiko du zer espero dezaken. Bai, baina, elementu batzuk, bateo beste, esana dago, informazioa dosi txikitan eman, eta behaz alde horretatik eskasi bat, edo badago urritasun bat, eta gero berriz ugaritasuna bestelakoetan, visualizazioan, ez da? Beste elementu bada, hasi eta jarrai, une oro, jaia bistatik galdu gabe, jarraituko dugu, ez da? Historia edo dena delakoa bere amaieran eritxi bitarte, linealidade hori. Elementu horiek nik uste dut, eta aurreko zure horretan ere, badaudela horiek. Ez da hit, uste konstante batzu ditut. Nola begiratu munduari azken batean, nik uste zentzumenek asko esaten diate zentzumenek eta ze garrantzia duten horretan, bai, begiratu egiten dugu, eta zentzumenen bidez gure ganatzen dugu mundua, eta ez denok begiratzen aukeratu egiten dugu. Eta idazleak aukeratzen den bezalaxe, bizidun guztiek aukeratu egiten dute, dena ezin da aldi berean ikusi. Eta orduan, aukera horretan, mundua nola ikusten dugun eta gure ganatzen dugun, erakusten dugunean, gure barrena ere neurri handi batean hortxe dago. Eta hori da nik dudan itxaropena horrela idazteko orduan. Beste ikusten denaz gain, ikusten ez denera hurbiltzeko bide bat dagoela, aukera formal horretan. Dialogorik, bai, bada, laburrak, sobrako hitzik ez da, izaten elkarrizketa horietan, idazleak ere ez daki, uste dut autore horko personaje baino gehiago, ez da, hor barne konturik ere gutxi. Hemen klabea puska handi batean izan diteke, uste dut akoplatzea, ez da, irakurleak akoplatzea, erritmora, ez da, funtzioan, jakin minak eraman da zer gertatzen, ez da kontori baizik akoplatu hor eskintzen den erritmora. Bai, baina horretan asko laguntzen du irakurle gisari duzun eskarmentuak azken batean. Eskarmentu handirik izan gabe ere, irakurtzeko ohitura handirik ez duenak ere askok izan didate, zirrara eragin diela liburuak, eta baina harritu egiten ez. Nik uste maiz irakurtzen duenak eta batez ere azkeneko 30-40 urteotako literaturaz gozatzen dutenek aukera gehiago dutela honetan. Bidea errazago dutela behintzat. Nik ez dute uste itxia dagoenik inondik ere, baina ohitura ez izateak, irakurtzeko ohitura ez izateak ekarlezake halako esi bat, ez da, honeki ekiteko orduan. Iruditzen zait hala dela. Zenbat agiu irakurri orduan eta exigenteago egiten zara gauza guztietan bezalaxe. Eta orduan nik behintzat gauza esentzialoa nahi ditut. Berehala hitz gutxitan galdera, zalantza eta emozioa ekartzen dizutenak. Hau da, erakustaldirik gabeko literatura gustatzen zait. Eta erakustaldiak asko dakienan nik uste azkenean gutxiago erakustea erabakitzen duela, eta
zirrara eragitea bestela. Funtsezko galderak botaz eta funtsezko kezkak eraginez. Esan behar duen, iaia erakustaldia eta exhibizioa ere puska batean badela, esaten ari nahi zen terrenuan bai behintzat, dute ikusteko edo ikuskatzeko edo antzemateko eta argi itzalen kombinazio giladak errainuta alakotan dagoena, oir bai, ez da gite erakustaldi edo exhibizio edo bintzate horretan, ez da git matizta nabardura guztiak hartzerainoko zera, obsesio edo, permanenteki ikusten den zerbait da. Litekena hori, ikuspegi bada, ni ari nintzen bestelako erakustaldia alegia, hizkuntza erabiltzeko orduan oso naiz trebea, eta orduan hizkuntzaren jolasean ere oso trebea naiz, eta placer senti dezagun denok zu irakurle, ni irakurle, ni idazle, hizkuntzak eta hizkuntz jolasak ekartzen duen ekarletzaken horretan. Ez da nik uste horretatik oso burru nabilena ni idazteko orduan, eta nik ez du gogoko olako erakustaldi iaia filologikoak egiten dituzten idazlen lanak irakurriz da. Orduan, utz ditzagun txorakeriak eta goazen behar den horretara, hori esaten diot nik nire buruari ekiteko orduan, ez da. Ez da alperrikakoa ez da sartu behar, alperrikako hitzik ez da sartu behar, eta ala ere asko egongo dira eta asko bilatuko dituzte, baina bintzat asmoetan izan da dira nik garbi zer den garrantzizkoa irakurtzeko eta idazteko orduan. Hala ikusten nik, literatura elaborazioa da, batez ere elaborazioa da, nire ustez, azkenean mahaira jarri eta antxe ordu asko eta asko behar dira, atera bezalaxe ez da ia ezer usten liburu batean. Baina horregatik erakustaldiak egitea tentaldi handi samarra izaten da batzuetan. Hau da, eta teknika gainera, teknika asko esan dute eta egia biribila da. Teknika ez da inoiz ikusi behar. Ez da inoiz ikusi behar. Josturak ez dira inoiz ikusi behar. Azkenean trajea dotorea baldin bada, josturak antxe ongo dira ederki josten atal guztiak, baina josturak erakusten du ahalegin handia dagoela eta oso trebea zarela, baina azkenean trajea da behar dena, liburu bat behar da, ez liburu horri eusteko bota dituzun guztiak eta egin dituzun ahalegin guztiak. Horrek azkenean nabarmentzeko, berez nabarmentzea da argitaratzea, baina gainera nabarmenago utzi nahi baduzu ze trebea zaren, erakutsiko duzu segurazki ere, baina irakurri aurretik bezala geratzen baldin bada, alperri gari zara. Behintzat nahi bat izan behar da hortan, 1000 aldiz esandako hau, bota ezadan berriz ere unkitzeko moduan, norbait unkitzeko moduan. Asmo hori behintzat izan behar da. Bestela trebeak, gitarra jotzeko orduan atzak azkar mugitzen dituenak, mugitzen dituztenak asko eta asko daude, baina gero azkenean Ray Kuderrek Paris, Texas egiten du, eta oso mantxo mugitzen ditu atzak, baina akorde horiek eta doinu hori ez da sekula haztuko. Iragaitzaz Pello Lizarralderen narrazioa, giro bat, atmosfera bat esatera ausartzen gara, bidea, errepidea eta eginkizun bat, hori bai, egin beharreko bat, heriotza batetik abiaturik. Hoi guzia
iragaitza liburu honetan topa litekena baino askoz gehiago ere. Erein argitaletxeak ateratako lana da. Baina gehiago ere esan behar dugu, iragaitza zilun biztan, Pello Lizarralderen lan hau hautatua du, hemen Iruñean literatura zale, libertemendu zaleen taldeak. Alegia, azaroren 14an eginen duten saiorako aukeratua duten lana, eleberria honako hau da, Pello Lizarralde iragaitzaz. Beaz, zaldiko maldikoren egoitzan izanen da, ekitaldia liburuaz hitz egiteko taldeko parteide izan ala ez guztientzako zabalik. Hementxetik hortaz, geure gonbidapen eta horregarri ere, iragaitzaz irunbistan lan hau, hizketan gai izanen da, bada denbora, hilabete terdi barru, azaroren 14an, zaldiko malikon. Kultur arloa izan da hemen Euskal Herria irratian. Euskal Herria irratian da irrati aldi berri honetako lehendabiziko alean. Kultur arloa eusko ikaskuntzaren aupadarekin egiten dugu aurten ere, eta esan nahi dugu, eusko ikaskuntza ate joka hasi zaigula. Ate joka izenburu horrenpean paperezko argitalpen berria atera baitu, argitalpen xumea, funtzionala, baina gainera eusko ikaskuntza bere 80. urtea betetzen ari da eta badauzka horrasmotan eta prestaturik ospakuntza zenbait, baina sarean, sare elektronikoan bideak urratuak ditu. Horrela euskosarea edo euskonius erreferentziekin, euskomedia.orgen topa liteke erreferentzia ere. Erakunde urtetsua eta aldi berean bide berrien erabiltzailea eta dena batera izaten badaki eusko ikaskuntzak asmoz eta jakitez. Kulturarloan, beraz aditu dugu gaur Pello Lizarralde, datorren astean beste gai eta beste hizlariak izan ditugu Euskal Herria irratiaren uinetan kulturarloa. Eusko ikaskuntza, jakitez.